adibidez, nire bizitzak 8 edo 8,5 puntuazioa jarriko. Nioke azkenan alderdi askotan oso pozik nago, igual lagunekaz, familiarekin, osasuna dekot, lana... Esango nuke 8,5. Enotzen jarriko notarik, ez dakitze, batetik 10 oso zaila jartzen nota bat. Probatzea gustatuko litzaidak igual psikologo batera joatea edo beraren laguntza aukitza, baina ez dut izan aukerarik edo ez dut izan egoerarik nire bizitzan profesionaltasun hori bilatzeko. Ni terapiara joan naz, pasadan urtean, eta ederto baten. Terapia sexologiko eta psikologikoa, eta egin duten hoberen ari esan. Ni orain adibidez eskola batean nau eta ikusten ditut umeak badakitela esaten ze sentimendu sentitzen duten momentu horretan. Igual guk negara egiten nuenun eta bereek esaten dute orain. Eske hau honek molestatu nau. Bai. Baina nik ez nekien hori esaten. Nire kasuan adibidez hezkuntza munduan ere nabiela eta ikusten duzu ez dakitzen zuen hor egongo erreferenteak eta ez. Eta keskatzen du, gero horri alternatibak emotea bakoitzari dagokio ez dakit. Bai, kezka adibidez mundu digitalean zer ikusten dugun eta gero gazteak zer ikusten duten mundu digitalean. Adibidez TikToken eta Instagramen nire kezka da fake news horiek eta zertaz dauden horre elikatzen. Nik behintzat da seguran dezuk ere berdin ikusten da, ez? Beti da kezka edo nagusia ikusten da ikasleen artean, batez ere hori ja nerabe garaiare bat horrenean ikusten da lehen kezka jena edo notak baino nik ikusten duenagatik lehen dela kezka eta onartua sentitzea. Diru laguntza, feminismoaren aldetik, politiken aldetik, nola izango da, zer egingo dugu, zer eukiko dute gazteak, zer egingo dugu geure gazteak, ez dakit, politikoki edo, ez dakit, heziketa sexologikoaren aldetik edo feminismoaren aldetik zer izango da, ze aldaketak egongo direz, hori da nire kezka nagusia. Beldurra eukitza da osasuna ez eukitzeaz. Hori nire lehenengo beldurra hori da. Gero jatxe bizitza eukitza eta hori izango daiteke nire preokupazio bat, baina ez da hain, ez dakit, ikusten dudanez, ez lehen komentatu dugu, privilegioa daukadela, nire gurasoak daukatela lan establea, dekodala etxe bat, hori ez da hori nire beldurra. Ez dut okinokearik ez da ikusteko zer den etxetik kanpo bizitza. Ez Erasmusan dazen kasuetan eta ikusten, jendak esan du, ahora volver, ez dakit zer lako komentarioak. Eta nik adibidez dut egin aukera hori, orduan ez dakit zer den ere ez hori etxetik kanpo bizitza eta gurasoekin bizi arren zer den nire kasuan adibidez gurasoekin bizi naiz eta ez dakit ezke horrein arte ez dut planteatu alakorik. Orduan, txanda pasa. Alokaioa, ez dakit, depende harria bebai, Arrigorriagan, Galdakon edo San Miguelen, pisu arrunta, 500 euro. Gero, janaria, hilean, 200 euro, itxi gora bera. Gero, argia, ura, dana, hori juten daia, iaia, soldata bat. Orduan bakarrik, ja ezin zara jun, etxetik. Nire gurasoen pentsioak eta jubilazioa, benetan, eta batez be, Karmelek esan dagoena bebai, osasun hori, nire gurasoak batez be ondo egotea. Berdina, ez? Hori bilatzen diren arazo nagusia dira osasuna eta etxea, horiek bermatzen, ez dakit. Ja, seme alabei eskaintzea, eskaini alizatea, igual nire eman didatena edo behintzat horren erdia. Kostetan jaku pilo bat laguntza eskatzea. Batzutan, triste nago, ez dut esango triste nagoela, bestela pentsatuko dute super txarto nagoela, orduan beste pertsona ez sufritzeko, adibidez edo gurasoak edo bikotea edo, ez dut ez esango, eta emozio horiek gordetzea barruan batzutan, ez da bat ere ona, batzutan. Emozio guztiak beharrezkoak dira, danak dira beharrezkoak, ez daude emozio onak edo emozio txarrak. Danak beharrezkoak dian, beldurra, naska, maitasuna, laitasuna, amorrua, dana.